Irungo eta Hondarribiko alardeen inguruan 20 urteotan izandako gatazka aztertu dute Maite Asensio eta Arantxa Iraola Berriako kazetariek. 80 pertsona baino gehiagoren testigantzak bildu dituzte liburu batean. Liburuaz, gatazkaren jatorriaz, egungo egoeraz eta auzia konpontzeko instituzioek eta gizarteak egin beharreko lanaz aritu dira liburuaren egileak, Iñaki Petxarroman kazetariarekin. Askotan ja esaten daia genditu dela egoera eta normaltzen bidera egin duela. Nik uste guk askotan komentatzen genula gure artean, ez genula olakorik sentitzen, ez zitzegula iruditzen egoera oraindik inondik inora ere normala zenik. Eta orduan, heldurek horregaiti guztiagatik eta alarde parekide baten borrokak esan nahi duen guztiagatikan ere, helduleko asko zauzkan. Segurazki, alardean dagoen gatazka gizarteko beste hainbat tokitan eta espaziotan dago ere bai, baina ez hain bortizki adierazia. Orduan, horregatik da interesgarria. Nondik sortzen da aldarri hau, ezta? Aldarri hau sortzen da, nolabait ere gizartearen periferiatik edo boterez hegemonikotik aparte dauden eremuetatik, ez? Genero sisteman aldaketa bat proposatzen da, eta horrek mugitu egiten ditu zerak. Beste aldagai bada, oso garrantzitsuak direla. Eta jendeak asko sentitzen dituela, eta emozioen munduan gaudela. Eta behin emozioen munduan sartuta gaudenean, denak hartzen dutu beste ñabardura batzuk. Errezagoa da baita ere, murru bat jartzea, esatea. Hau beste eremu bada, eta jai eremua da, eta ez du zerrikusirik gizartean gertatzen diren beste gauzekin, ezta? Nolabait ere bereizketa hori egitea errezagoa da, orduan jende asko eroso sentitu da bereizketa hori egin, eta horrek eman dio lasaitasun bat nolabait ere. Konturatu behar gara ere bai emakumeentzat zer den plaza publikoa hartzea, espazio publikoa hartzea, azkenean alardean daude gizonak desfilatzen, emakumeak espaloian txalo egiten, desfilea amaitzen denean gizonak joaten dira parranda egitera, emakumeak joaten dira etxera bazkaria egitera, gizonek amaitzen dutenean parranda joaten dira bazkaltzera, eta arratsaldean berriro gertatzen da berdina. Eta gauean da, eta gainera da urteko parrandarik importanteena, parranda horretan bikotekide emakumezkoak ez dira egoten, hortaz da parranda bat dena libre dena, eta sekulakoak entzuten dira hilaren 8ko parrandari buruz Hondarribin eta ekainaren 30ko parrandari buruz Irunen. Hor, espazio horretara emakumeek sartzea ez da bakarrikan emakumeak zurekin ateratzea parranda, eta bada hori ere bai, alegia galtzen duzu askatasun hori, baina baita ere zeinek prestatzen duen jana egun horretan, baita ere zeinek txalotzen zaitu, hasikeran hasi zirenean planteatzen arazo hori, askok esate zuten, eta nork txalotuko gaitu orain? Emakumeak sartzen baldin badira gurekin desfilatzea, nor egongo dago ikusten? Orduan, gauza asko, azkenean sexu-genero sistema apurtzeak ekartzen du estanda bat ez dela bakarrik emakumeak egotea leku batean edo ez. Da, erabat, deskonpensatzea sistema osoa leku pila batetik. Nolatan ez da inor jarri 20 urtean hau konpontzeko ahaleginetan. EH Bildu Gipuzkoako Diputaziora heldu zen arte eta konponbiderako prozesu bat ireki zuen arte eta hausnarketa bat ireki zuen arte, ez zegoen inor horrekin jarrita. Eta gero herrietara joan ezkero ikusten duzu nola dauden mito pila bat zabalduta eta inork ez du sekula ezer egin instituzioetatik, ez udaletatik, ez diputaziotik, ez bake eta bizikidetzatik, adibidez Jaurlaritza ari baldin bagara, inork ez du inoiz ezer egin, zurrumurru horiek eta mito horiek desegiteko. Eta gaur egun horrek sortu du relato bat, oso zaila izango dena deseraikitzea adiskidetze bati begira. lehendabizi Maitek esan du bezala memoria ariketa bat egin nahi genuen eta aitortza bat egin nahi genien
alarde parekidearen alde, eta lehendabiziko kapituluan bereziki hortako alegina egina dago, ez genuen nahi, ze gertatu da, ulertu da zen, ulertzen saiatzera egiten hastea, memoria ariketa hori egin gabe, ekidistantzia batean sargintezkena ez genuen hastare bilatzen. Behin ariketa hori ondo eginda, bai saiatu gerala sensibilidade ezberdinetara jotzen, ulertzeko min bat agertu da. Hemen denek sufritu dute gatazka honetan, hori ere hola da, eta badaude hainbat iritzia adierazten dutenak sufrimendu hori denei aitortzeak ere baduela zera bat, ezta, ulertu behar dela, ez? Adierazten dugun bezala hau ez delako edozein jai, eta proposatzen dena aldaketa ez delako edozein aldaketa. Sensibilidadeak nik uste badaudela, baina nahi edo alegindu geana, baina alarde parekidearen alde ez dauden eragileen partetik nahi baino ahotsu gutxiago daude. Laurogeita hamasei, laurogeita hamazazpi, laurogeita hamazortzi urteetan gatazkaren leherketa bizi zutenek, horiek amorru handiz bizi zituzten urte haiek, eta gorroto haietan oso enkistatuta dago ere bai, eta urte haietako errelatoan oso enkistatuta dago. Baina orain 30 urte baino gutxiago daukaten gazteek, ez zuten ura bizi izan, eta gainera azken urteetan izan den bizikidetza giro horretan espazio batzuk konpartitu dituzte ere bai, desfile parekideetan ateratzen direnekin. Orduan, ja ez dira inbeste deabrua, ja ez dira alardea gorroto zutenak, ja ez dira HB-koak, ja ez dira antisistemak, ja dira gure lagunak, baina ateratzen dira Jaizkibelen edo Irungo mistoan. Orduan, hor ja pixka bat errelato horiek desegiten hasten direnean badago hurbiltasun bat, eta esaten da, orduan arazoa zein da, emakumeak ateratzea, nik emakumeak ateratzearekin egiaz ez daukat problemarik. Txorakeri bat da. Zeren asko dago enkistatua orduko hartan. Alarde ez, parekidean ateratzen diren jende askok ere desio duela, ez? Aldaketa bat, eta behingoagatik auzi hau konpontzea, eta baina, karo, bi eremu horiek, ez? Bai, alardeetako buruzagiak, bai, udalagintariek jarraitzen dutenean gotortuta, orain dela 20 urteko jarreretan, horrek neurri batean duda sortzen du, ez? Nola etorriko da jarrera aldaketa hori? Eta dakar baita ere zailtasun praktiko bat, dela zuk 20 urtez egon zarenean argudio bat defendatzen, orain nola egingo dezu atzera. Esan nahi dudana da, gotortze posizioetatik kanpo daudenekin ere bai egin behar dela lan oso importantea, eta seguraski izango dira behaiek klabeagoak, eta gotortuta daudenek ikusten dutenean ja ez daukatela maioriarik, ja pixka bat euren ikuspegia geratzen dela ja oso desfasatuta, oso anakronikoa dela, baina ikusten dutenean oso argiki geratzen dela anakroniko, orduan igual egongo dira prest mugitzeko.